Gerra urti gitxi zano. Hemenik honan ezetu nitunak Iturrurti bi, hemen bila urti bai, ibiltzean bat batzuk, dinamitera eta. Dinamitera eta jente asko ez da? Bai. Gero baino... Gero, gazteri, neskata mutile... Asko eta hola bere emetik? Asko zigitzen, nire denporan, Zuzeu nora hasi zinen? Filistonera. Ni Filistonera. Filistonera. Eta zazpurteaz. Eta hori bere kanbio handi izango zan zuontzako, ez da fabrikara beharren astea? Handie. Handie. Orduen, diru ekarte zindunetzera. Basoti diru asko. De fabriken honek esaten du. Nik basoetan diru asko irabazten hauen urtu batzutan, Beha gero, edo subsidioa dela, edo puntu etirela, edo gente hasi zen, sarsarorako bidean, hasi entzezan da. Bai. Ara, segidu. Nik 32 urte dituen fabriken. Eta zelan joten zinen zu fabrikerat? Tranbian joten zinen? Tranbien, trenean, pero atzenean edo lehen hau, kotxe modukoa perosi, garegaz,